Gorka Izagirre, Zelaietara bueltan zaudela eta garaipenera buelta hemen Zelaietan. Zorionak, imaginatzen, kontena hongo zela gaur. Ba, gustora, ez? Egi esan, bueno, ez nuen espero. Baina, bueno, egi esan ibilbide asko gustatzen zait, eta badinekoa, egi esan ere ezagorritako ere egoki eda, eta bueno, ba, oso atzen hasi naiz, baina, bueno, poliki-poliki aurreak eta bueno, aurren suerte hona ez, da aur gero mantentzea eta ongi bai. Zu bezalako Goimaiako txerrindulariak duten punts hori, kirol maila hori, gaur beharrezkoa zan ondo ibiltzeko. Bai, ez dakit, baina bueno, esan bezala ongi aurkitu naiz eta bueno, esan bezala ere zirkuitoa gustoko eta aurrein eta garaipenekin pozik. Zorionak, Gorka. Mi esker.